Kaixo Txoriene, kaixo Ziguruturrieta. Kaixo. Zer moduz? No. Ondo? Ondo dese, Durangoko jaixa kurbil dauka. Hombre, bisa daukagu, ostialdean entorriko da, baina Durango jaiak, Basaurin, San Faustua bebai, Patri, errezetak, kosinan, zer. Subisa ez dauko zuenentzako, hemen izango da Txoriene zuentzako, eta gaur be oso, bi errezta oso goxuekin. Gaur bisok itxasapo ekarri dugu. Bai. Eta bi eratara egingo dugu, gainera bi saltza holan oso tradizional. Bueno, zuri ez dakit esan daiken? Bai, inok ez dakit, jendeak ez du zautuko, saltza berdia deitzen da. Saltza berdia? Bai, bai, hori zan, bueno, normalian irina, perrezila, oliba eta eramaten du, gero saldatxo bat, eta ikusiko duzu. Bai, da oso errezta berritzailea ikusten duzuen bezala, eta nik egingot salsa marinera bat. Holan, bebai, bauka fumeta, eta bauka tomatia, piperautza, gaina zigorrek proposatu duzta, piperautza mina gurozu edo pipermin apurtxo bat da, gaurkoan bai. Ni honekin etorri naiz, Patri, bota iosu pipermin, ez gaur goxo nator. Horatzen zeate, iaz ezautu genuen eskagazteura pikantearekin, holan beti botatzen ziola denai pikante pila bat, galdu da. Eldutzen nabil eta orduan goxo naz. Bueno, kontako zute errezetia zelan ingoten. Mota hartxoa. Azteko ingoitxut otaranxeak zuritu. Buruekin, azalekin eta itxasapuan ezurrekin, porruakin eta azenarioakin ingot fumeta askar bat 15 minutuan. Bitartean, arraina eta itxaskixak ondo birrinduko ditut eta nahaziko ditut arrautzakin, ogi birrinduakin eta berakatz aliakin. Ingot bolatxuak, irinetik pasa eta frijitxu. Eta kasola baten, tipula ondo erregozikot, irin apur batekin loditu, piperautza bota bebai, tomatia, salda eta emangotzat irekin aldi bat. Sumotera jaitsi, arrainbolak gehitxu eta perresiakin zerbitzatu. Ona? Bai, a ber, Txorienen bolak maite ditu. Ez ondarrun esaten dien horrek albondigiak ez, horbekoak ez, bolak, orokorrean, aragianak, oiaskoanak, arrainanak, hainbaitakoak egin ditu, eta benetan da zerbait, nik uste zein ez zaizki gustatzen. Ez, aragi bolak, arrain bolak eta barazkien egin aldituzue bai, zereal egin aldituzue, eta gauza bat, lehenengo moduan, bigarren moduan, platerbakar moduan, zoragarria da. Egisa da, bai. Ez dut esango ezebez bolen inguruan, zuken jozuen txistian inguruan. Eta hasiko gara gure, otarrainxak edo... Ezebez. Bale. Eta honek, zuritzen. Eta orduan ingo, fumeta. Fumeta, ona botako ja zuzenien. Bai. Ona bota binauen, baina, azkenien hau. Bai. Eta hori, fumeta itxeko aukeria aukitzen badozue, erosi honek arrainak asalakin, buruakin, eta dana, edo bestela igual isoska joan daukotzue, ze beste egunen baten zuritxu dozue arraina edo itxaskixak, eta ez dozu erabili. Beraz, hor behitxu eta hori, esan dakoa, 15 minutuen da itxen die. Gaur egun, saltze itxuzte holan batzuk etortzen dienak prestatu da. Bai, baina... 3-4 eurotan aukitze itxuzue, onak, baina, aukitzen bozu honek, nik beti, normalean, azkenian, arraina erosten duzuenean, arrandegian beti eskintzen dizuete, ez? Beti, nola nahi duzu prestatzea, holan, gordeko izkizu burua eta azalarekin, azalgabe, ez da, izan. Orduan, nik beti burua eta gordetzeko eskatzen dut, eta azkenean, ez da aragi salda moduan, ez? 2 orduan egosten izan behar dana, ez? Arrai fumez bada, azkenean, 20 minutu, 15 eta 25 minutu bitartean egosten izan behar duzuen zerbait, eta horrelako saltza bat egiteko, ez da berdina, urarekin busti, ero arraian zaporea, emango diogun salda batekin bustitzea moduan. Bai, dudaik ez dau. Eta zapuan burua eta normalan eta ezurrak izaten die, tipikoak, arrain sopa ikia mauzero, fumet honen egiteko, beti zapua bai egon behar. Eta Txorienera beti honena ekartzen dugulako, horregatik hau, pasa utrapotxo bat, mesedez. Bai. Zehaztu injat, eta mentxen hau zuritzen, da honek bai ingotzuena da, eskuak utzi, itxas zaporiakin. Itxas usainakin. Mantala, hemen jarriko dut. Bai, mesedez. Holan, jak. Eskerrik asko. Eta hola zapuan inguruan, azala aipatu duan hontan, nik zapoaren azala, kanpoko azala, ezkenean, zapoak, geruza ezberdina ditu, hor gero negozor beste telatxoa dauka, erakutsi aldizuet, zapoak geruza ezberdina ditu, baina kanpoan azala bakarra dauka. Nik sekula enuen ez daukat erabilita. Baina, hor badaukagu gure arzaka hundia, atarra duela, atarra zuen
aperitibo bat, ero pikatzeko azalakin, egiten duena sapoak hartu, zuritu egiten ditu, azala, kanpoko azala, hori normalean arrandegian beti kentzen dioten kanpoko azala hartu, eta olako barazki, olako salda batean, egosi egiten du ordu eta erdiz. Gero, usten du lehortzen, eta gero, jartzen du, eta lau ordu zero utzi lehortzen, eta hurrengo honean, moztu egiten du lan ataletan, pasatzen du irinetik, arrautzatik, eta hogi berriñotik, eta frijitu hilendo. Eta simplea da, eta etxian behin leike? Egin leike etxian eiteko moduan, arrandegira joaten zaetenean, eskatu jozue, sapoa eskatzen mauzue, azala gordetzeko. Eta esan dako, azal hori ordu eta erdiz, garrantzitsua da, zantza, nik horratik ez da erabiltzen, ze gogorra da, ez? Nik lupiari, izokinari eta azala usten dio, ze gaina hori txigortuta doanean goxua da, nik gustatzen zaite ematen dion ikutua, eta egia da, arreit batzuetan, guk txingarretan erreta egiten badugu, behar dugu kanpoko azal hori bere zukuak eta ez egiteko, eta baina jan egiten dela. Badauz gauza batzuk, hango Michelin izar bateko jatetxe baten zauzela da probatza dituzu da esatozu, zelako goxua. Ez que, akordatzen az, roka nahi bai basaukien, olako, ez dakizan sardinana edo antxoana azurrak, ondo frigitxuta, eta horre bakarrik, azurra bakarrik, atalatzen zabien olako platertxo baten. Nik jote manaz, olako jatetxe batera da, hori atalatzen bostie, joan disfruta bitzen dutzu, da menu baten parte, da, ez dakit, azkenean historixian parte da, ez? Baina nik hori jartzotzen, zen arrai. Edo nire amonai. Holan, aperitibo bezala, da bidaltzozta pikutara, Bueno, honek, okerra guain zuen, Martin Bresetegik, barbarinen eskatak. Barbarinen eskatak, eta hori, ni suposatzen du, norbait egun batean, barbarin bat, oliotan frigitu zuen, eta ikusi zuen eskatak nola geratzen dien, gaina kanporen gogortuta moduan, da geratzen dien kurruskari, eskata horiek, eta nahi gabe, egin zuen hori, probatu egin zuen, desan zuen. Holan geratu zuen. Eta orduen, egiten duena, eskatak hartu, barbarina ikendu eskatak, eta eskata horiek frigitu egiten ditu, eta geratzen dien, kristaltxo batzu bezala, holan kurruskari. Menu baten parte izeteko, da holan, hartu dut zuen plater politxekin, eta holako saltzaren batekin, edo, oin, etxian itxeko, ez dakit oso doktore geratzen den, edo ematen den, zuen lagun izabitzela holan sobrak ataratzen. Nik hau, egia da probatu behar duela, etxian kuadriakoekin egin dut. Zuri lagun bat, konbidatzen botzu, etorri txera zein gotzut menu bat holan goxua. Eta ataratzotzu, antxoan azur batzuko lan frigitxuta, eta esatu duzu, miserablia noia beretxera inoiz gehiago. Gero, bigarrena, sapoaren azala frigituta, hirugarren moduan, eskatak barbarinenak. Dana aprobetsatzen dauen seinale. Hau, artista tipu honek, dena erabiltzen du. Ez da zetan horrela, baina, egia da, azala, behintzat erabilpen bat ematen zaiola, eta nik, esate izuet, nik orain arte, sapoari, gehiago esango izuet, etxean, gero urrengo, izaten dago, gero bigarren geruza bat, ez? Bigarren azal horrekin, frigitzen badu sapoa egiten da, uskurtu moduan egiten da. Orduan, nik etxean, niretzako zemeekin da bada, ez diot kentzen. Baina prestatu izan badut lan kuadriako entzako, nahi izan badut ondo elegantein, sartzen dio labana, eta azkenean, nik, sapoari ikasi nuen hori, xuberoan sapoa geneukan, zerrekin jute zen, gure gaurko sapua, fumeta bintzat, otarrainxkak, porrua, azenarioa. Niri gustatzen otarrainxkaen buruak eta gorputzak apur bat, golixuakin eta txigortzia, apurtxo bat, badazpada, eta ontxe, honek, azurrak, nik ja, arraindek izan eskatu dodia dana esatxitxuta orduan. Eskatu dut, hau daukan gorputza, azalbarik, eta gero burua, eta honek ezurrak, zuzenian, ura purtxo batekin, oia. Ni pista bat emango izu eze prestatu behar da. Pellaitor sartu hemen. Usten duzu hemengo atalau? Hemengo atalau prestatu behar du nik. Sapoaren masaiak eta hau frigituta, ogi birrinduti pasatuta azal gabe, kanpoko azal hau gabe, ogi birrinduti pasatuta eta frigituta holan kurruskari, eskuekin jateko da zoragarria. Gauza bat, simplea, gaina arrandegitan normalean izaten dituzte, ezurran
zapuan zurrak eta holan saltzen dituzte, aparte nahi izan ezkero fumete egiteko. Jende asko ez dago eramaten. Horrek hartu eta horiek frigituta, ogi birrindutik ero pixka pasatuta ero irinetik bakarrik eta frigituta oso goxua dira, oso goxua benetan. Ukatzapur bat eta ikusten duzue, minutu baten egin dugula eta egon bida 15 minututxo edo, hori zapori hartzen, azkenean da infusio bat bezala, baina, tean ordez, eta roibozan ordez, eta mendan ordez, arraina purtxo bat. Eta infusionatzen da bilen bitartian, gugingo gure saltzen oinarrixa. Berez, izango da oso simplea bakarrik tipula jarri dugu erregosten. Beraz, tipula holan laukitxo txikitan, eta erregositxa dauenean, hasiko gara gure bolak eitzen. Kasu honetan gainera ez izango aragixanak, baizik eta arrainanak. Oso itxuta gauzela, hori ez, aragi birrinduakin eitzen, aragi xeatuekin, horako bolak eitzen. Eta arrainakin normalean ez daukago itxurarik, baina egisa da, aukitzen badagolako gailu bat, engeikela bebai xeatu ondo, eta bestela labanak bebai, holan fin, lauki txiki-txiki-txikixetan, bebaien leiken. Egin genituen lebatzanak ero uste dut, ero... Atunanak ez garanen? Atunan egaluzianak izan dituen. Azkenean, esan dako, hor boletan, aukera, astelenetan oin, aukera barazki jalea sartzen dugun hortan ere, egun batean indezakegu, ze gainera hauek, garestiak izaten dira. Saltzen dituztenak hamburguesak, bolak eta holan. Veganuak, ez tozu? Veganuak. Arrainonak eta berez aragixanak eta bebai, garestixa badia, azkenean prestakuntza badaukia. Hori da, daukatelako, baina besteak proporzioan niri oso garestiak iruditzen zaizkit. Azkenean, ze batzuk izaten dira gainera harto beltzarekin, arrozarekin, olako zereal batekin egindakoakin, eta barazki batzu bakarrik, eta hori, badakiu zenba kostatzen da, ez da barreina aragi bola bat, erabili duzula, txal, ero behi aragi hon bat, ero erabili duzula, lebatza haiteko, horrek, ero barazkiekin eta zerealekin egin duzun bat. Horiek egun baten sartuko ditugu baita, eta etxean itea erreza da, eta gainera, merkea. Merkea eta beste aukera bada, Gu beti esatun dugula, hemen, barazki jalen, reseta holan, barazki jalentzako, mundu guztientzako dira, horiek onak. Etxean ere inbar ditugu, eta egin ditugu lehen oituratzat. Eingot, astelen veganon baten, eingot bola batzuk alberginiakin. Zagit, datorran estien edo urrengoan edo engo itxut, errezetia, idatzikot. Eta kasunetan, nik arraindegixetan eta noizpaitz ikusi ditut, arraindegixak lenguak, tradizionalak, beti izetetie, aukitzen dauenak, arrainak, perresia putxo bat, da listo. Ointxe, geroz eta geixau, nik algortan ezagutze dut arraindegi pare bat, nun daukien oitxoin, kontuz, tapia jarri betzat, honei, nun aukitzen dauen, zera, sushia, aukitzen daue sushia, aukitzen daue olako hamburguesak eta honek prestatzen dauela, bazkenen sobratzen jaken arrainekin, itzen dauela da, kursino bai. Erabili, ez da bota berrezer. Pentsa, nik nuen inoiz pentsatuko, basapoaren horrek jaten diela, azala, baina pentsa. Makaiagoan tripakiak inditugu txorienen. Eta makaiagoen tripakiak, makaiau gazituak, bakizu horrek, makaiau garri guztia daukatela, bizkarre zurrean hor, erdian, sabelaren aldean, telatxoa daukate. Eta telatxo hori, dira, erabiltzen dana egiteko, makaiagoen kaioak, tripakiak esaten diena, eta testura eta berdin-berdina, zuk probatzen dituzu, eta begia itxita, zaporean abarituko zendun, eta ez dala tripakina, baina testura da gelatinosoa era bat, oso, eta esatuzu, hau da, tripakiak. Nik hori proba nauen, badau Madrilen leku bat, nire urte betetzen joan nintzen, ditzen da, uste da, la taskeria. Izen horrekin. Kaskerixana, azkenean, honek da, tripakixak, holako... Animalien barrenak. Horrek, barrenak. Eta jarri zozuen, nik pentsatzen danak izango zila, tripakixak eta olakoak, eta jarri zozuen bakai hauak bai. Eta nik esan hauen, baina zera hau da, hori oso testura gelatinosoa oso goxua. Hori gatzetan saltzen dituzte baita. Horrek garbitu inbarrituzu, uretan pixka berazten euki, eta, txorin, lau 5 urtero egin genituen, eta benetan,
Bueno, gauza zoragarria eta tripaki zaldeak eta bazarete, gustat, ez bazarete gelatinoso zaldeak eta horietakoak, hori zazuentzako. Astu, ez, baina erabat. Eta zaporea, badauka, bakaiauan ikutu bat, baina ez da holan bakaiau arrai esaten dana. Bueno, hementxe, gure bolak. Bai, eta ointxe zatitxu behu edo, bueno, ezurrak endu bihotzau, gure itxasapoa, ibakitzue ezurra, kontasotzu guen, ze oindala gutxin dugu gainera, itxasapoa. Bai, brotxetak izen itun. Hori da, eta zukue zehozetako erabilizinun. Ez, zu bakarrik izen dugu, brotxetak. Eta hori, ezurra dauka erdixan, orduan, ez dauka, bueno, arantzarik edo, eta orduan jateko oso erosua da, azkenian aragi pila badauka. Eta orduan, mosketa bat nik, hemen erdixan. Azurra ontxe jarriko txatu nahi bai? Bueno, lehen arzaketa zitzen dugun hortan, badakizu estatu batuetan badukatela hor Forbes aldizkaria eta horiek egiten dituzte holan, beraien zerrenda dituzte, munduko... Bueno, zerrenda pila gaina dauki ez daukie, munduko pertsona aberatzenak. Bai, hori da, ezagunena jendean ikusten Forbes identifikatzen du munduko aberatzenen horregatik, ez? Esaten mozu holan, kontestuarik. Ni Forbes hor zerrendan agertu naz. Diru kontuak. Danak pentsako zuen. Hori da, aberatsa zarelako. Bai, beti izaten da hori. Hementxe, ezurrak? Barrura hor, hau egonga, infusioa ondo kontzentratu ez dau. Aragi pila bat, barazki pila bat eta ur gutxi. Nik ero pixka lapurtuko izut, Patri? Bai, pixka bat gorro ditut orduan. Eta hau da, zuk zabiltzen esaten, hau, telatxua. Bai. Kurosua saltzien. Hemen de, hau. Autelatxo hau, bueno, inalda, ezurra kentzeko garaien kendu alda, ero bestela, beharko genuke olako... Puntillatxo bat. Puntilla... Hamen daukan atarata? Baina daukat bat bitu, hortako... Aproposadana hortarako. Bai, espreski, Bueno, etxien, bilaban badema daukotzue bat, zeboierua, ondixa, da bestia txikixakin behin zeuke. Hau zan, baina nahi duen bestea txikitxoa bitu. Honekin... Bai? Sartu behar da... Bueno, hori, nik egia esan, zurra kentzen errazo egiten diot. Kentzen dio zolan, eta hau asal hau, poliki, tira egiten gero, kendu egiten da. Baina, esaten dizuet, hau jatekoa da, eta gehienok beti jan izan duzue. Ba, eta aragi bolandako gainera dana, xeatuta joan bida da. Hori da, berdin, ez da... Leku saldatu bigara edo? Eskara erotu behar, ero bajat, jetxi hor zua. Hemetxe haukazu zaintzen eta... Tope. Hau ingo duna, jetxi ingo izo pixo, bale, Patri? Bai, jetxi, mesedez. Vale. Orduan, esan dagoa, Forbeseko inatara du zerrenda bat, dala, munduko 100 pertsona berritzaienak ero sartu ditu, ez? Tartean, hor daude artistak, eta ez da gizek, eta sukaldaria, noski. Sukaldaria dauden hortan, bueno, euskaldunak ezin falta, eta bi euskal sukaldaria gertzen dira. Bi bakarrik? Bai. Pila bat dauzko da? Bai, baina, oine berritzaile gaurre oine... Berritzaileen artean, ez? Horre, ni holako zerrendan agertzeana, ez dakit, asko izango da, bai, merezi dutelako, eta beste batzuk, ez dakit. Euskal Herrian, ero munduko zerrenda hori hartuta batzuk kendingo zituzten beste batzuk sartu, nik ez dakit. Nik, behintzat, badakit hemen, kanpezuko arrea jatetxeko edorta lamok, bai, merezi duela. Edortak erakutsi du beti da nik, hemen Donostien egon zanean Fuego Negron beho bai erakutsi zuen, bueno, ze artista dan, eta zerrenda hortan sartu dute. Bueno, hor zaukan ez, Donostinolako pintxo taberna bat, liburuak eta bai eta zitxun, eta horrek Black Rabak A Fuego Negron, eta horrek nik behitxu, proba unaben behin, kafesnetxo bat, eta zaukan horako gaietatxo batzuk, baina berez, zan urdaiazpiko salda bat, eta horrek gaietak zin errotak. Eta orduan zan, holan, zuk kafesne bat izango bazan moru, zan super nada, zan? Bai, zan olako pintxo bat, eta benetan, super goxua. Eta ni arreara esanaz joen, kristoneko gogua daukat, baina bai, gogua daukat. Horta, tokitxo bat eguzu, eta Patrita bikungo gara. Bai, ze zuzendari xakon bidatzen dugu, eraz? Hori zaila izango da, Ui, ama. Alberto Natza, hola hasi da. Hori uste Hola, Alberto, hola, txik, hola. A ver. Alberto, kompainia honean egongo zara, ez zara aspertuko, oso ondo jango duzu. Bueno, gaur bebai, Alberto. Zoragarria dira. Alberto, gaur bebai ondo jango duzu, gaurko errezetiak ingoiaz. Eta gaurko itxaski bolak, edo arrain, eta itxaski bolak izango dira, itxasapuanak eta otarrainxkanak. Orduan, nahi duguna da, aragisa, ondo birrintzia. Horretarako daukagu, gaiu hau, asmatuko nola jarriko dan. A ber, hor, etxo, ne? Lehenko aldixa da erabiltzauten, eta...
Ez, urrengoan. Hau, honek geratu behar du... Praktik hartzen gabiz. Oso ondo. Ez da jarri ez? Eta nahi baso atzaskalak mozteko da, sartu harri atzamara pixak. Bigur barik, Oso ondo. Bueno, eta bigarrena zerrenda hortan, bigarren sukaldaria da Mugaritzeko Andoni Luisa Aduriz. Eta, Andoni Luisa Aduriz azkenean, sortzaile handia, 2 Michelin izar, mundu guztian ezaguna den sukaldaria. Eta, ni, Andoni eta egia da, olako zerrendetan eta agertzea oitxua dagoena, baina postu naiz edorta sartu izanatik. Azkenean, esan dezagun, jatetxea zema da, berria da, montatu zuena, zema urte gutxi, ez dauzka urte asko. Bi hirua okiko itxu, Geixo, baita, baina denbora gutxian bere tokia, nola egin duen, eta, sortzaileak direnak, azkenean, sortzaileak direnak, berdin da nun egon beti, agertuko diela zerrendetan, eta nun bai. Agertuko da noiz bai txorien zerrenda horreitan? Baterak. Munduko txiste txarrenak egiten diren programak, programak. Ez horretarako bada. Eta oso gaituzte guri. Ez dakit horrela konbaten, baina bestela... bi aurkezle txikinetakoak dauzkan telebista saioak, badaude horre, zerrenda pila bat inaldira. Zerrendak azkenean, ez? Forbesenak izaten die, badau, influenzerrena bat. Bai, daukatu baita. Dau, hori ez, estatu mailan, 100 influencer, ez dakit, ospetsuenak eta badau hori diru geixen daukenak, badau zerrenda bat, 30 before 30 deitzen dana. Da, 30 urtetik berako, 30 pertsona arrakastatxuenentzat. Eta, zerrenda pila badauz. Itxen badaueloan sukaldaritza programen zerrenda, espero, uortik. Mundu guztian egia da, sukaldaritza programena, mundu guztian ez da bakarrik hemengo, mundu guztian daude. Estatu mailan itxen die, mundu mailan egoten da, baina estatu mailan itxen die horrek zerrenda. Zerrenda baita. Bai. Beraz, hementxe, gure aragisa, ikusten duzue, birrinduta dauela. Botakotzau, hogi birrindua, apurtxo bat, hau kurruskaria, botakotzau bai, arrautza, eta berakatzalea, niri, beti gustatzen gatela, jartia, hau, zera, birrinduta. Errezagoaz pentsatzen jat, eta finaua. Zerrendak eta sari garela, badaukagu, Patxiz du izarreta, eta hemen zoriona berari bialtzea, irabazi du Espainiako aurre eta gazte literaturaren saria irabazi du, duela hilabetero, eta, bere lana nola zan, Zerria izenekin, 2022an sukaldaritza liburu bat olan txerrikixakin eta... Ez, baina, hor ditzaiten du pixka gizakia eta animalien arteko harremanak eta horretaz, eta, oso kritika oso onak egin dizkiote, eta, liburu, ni benetan ez dut irakurri, egia da, holako zenbat liburu, ez? Sari bat, sari potolo bat jasota gero, ez, irakurtzen ditugun, ezagunak egiten dien, eta, Euskal Herrian baditugu hainbat eta hainbat idazle eta liburu oso onak, naiz eta saririk ez irabazi, merezi duenak irakurtzea, eta, honek, egia esan, ni interesa piztu dit, eta, hemendik, lehenko eta behin, zorionak Patxiri, eta... Eta erosiko dugu, ez, liburuan ale bat, eta ingo. Ez, nik egia esan, nik olakoetan honena liburutegira joaten ez. Abadaino liburutegia, egia da, kriston liburutegia daukagula, eta ni lehen banitzen liburuak eta erostekoa, baina gaur egun kontuatu naiz, liburuak erosten dituzu, eta ondo dagoela, liburuak erosin barri da, hori oso ondo dago, baina gero, egia da hor dauzkazula, eta ni, azkenean bukatzen dut usten, eta dauzkaten zain zenbat liburu horti batzuk nahiko nukela bueltatzea, gaina errezeta liburua dira, oie mesedez bueltatu etxera, baina besteak egia da, ez dituzula berri irakurtzen. Ez, baina, nahi gustatzen jatolan aukitzea horretxien. Nahi, baina, nire horre pena horre pixkatekin atzen, ez dituzula irakurtzen berria. John Waters? Ez. Sinema... zuzendarixan. Ez. Horrek ez oso tipo eszentriko bat. Eta berak esaten zauen, joeten bazara norbaiten etxera, eta ez dauka libururik, berak ez zauela sexurik aukiko jende horreikin. Orduan da, seinale hona zuk identifikatzeko zure estiloa da nabez.
Bueno, nire etxean egia esan sartu eta zeituen 3-4 olako holan dauzkate liburuak eta izatekoak, gehienak 185 nik esango nuke sukaldaritzarekin lotura daukaten liburua dira. Hori da, John Watersen esanetan, bakoitzak hori gero bere arabuak Ja, egiko ditu. nik John Watersekin sexurik ez dut izan nahi dut esan, gonbidatuko nuke jatera, nik, hola esango dio, John, aukeratu hemengo edozein liburu, eta horko errezeta prestatuko dizu. Eta niri egia da dirupila jote zaidela holako liburuetan eta oin, azkena nahi dudana erosi, 110 euroan aurkitu dut, bigarren eskukoa. 110 eurotan? 110 bigarren eskukoa. Hene. Bai, baina, bueno, merezi duen liburua da, eta azkenean seguruenik erosiko dela. Inbertsioa da. Azkenean, nik... Bai, 110 eurokoa. Oin ikusten duana, hasi nintzenean hosteleritza ikasten, nik banaukan gogoa, sukaldari nahi nuen izan, da pila, eta gustatzen zitzaidan da hori. Baina, orduan gaur egun daukadan goze hori errezetak ikastearren, ero beste batzuk zeiten duten, izango banuke goze hori, sukaldari hobeago izango nintzen, ero agian, zerbait ingo nuke, ez dakit, beti duda hori gatz. Orduan, lagunekin egotean nahi nuen, sukaldean gustora egoten nintzen lanean, baina gero, nik horatzenaz, nik palara jolazten joten ginen arratzaldean, da neko atxa sukaldean geratzen zen, pentsatzen errezeta berrin bat, ero zerbait jolakoa. Da, bakoitza dauzka... Bere preferentziak. Bai, lehentasunak eta pasioak. Bai. Hemen, honek aragibolak, arrain aragibolak eitzen, eta honek ez di oso lodixak geratzen, gure bozue lodixak botazik ogibirrindu geixau, edo aragi geixau, guk irinetik pasako itxugu, eta hasiko gara frijitzen. Orduan, honek ingo itxut batzuk irin gutxi hartu dut, baina gero... Hor kontutan izan, gero eta ogibirrindu gehiago bota ero, lantzeko errexaua dira, baina jateko ez diren xamurrak. Hori da. Osa, nahi baitu, xamurrak egotiak, hori da, irin gutxiago botatzeakin, horrekin lortzen duena, bexameloa bezala. Irin gutxiago botatzen badu, lantzeko gero bolak egiteko, ibiliko gara, gogoratzen, hori induenarekin, baina gero jateko garaian, zango, zelako goxua. Desegin egiten dira... Eta gomendatzen dira, arbendol irinarekin, arbendol irina, truko bat, lantaldeko bat egidatzi. Arbendol irinakin, egia da, arbendol irinak, almendra irinak, jugosuagoak ero, xamurragoak eratzen direla, baina, zaporea bai, emango diote pixka bat, ikutu bat emango diote, eta gure poltsikoak ere nabarituko du. Azkenean, aldea dago irin bat ero bestea erabiltzea, baina, aukerak hor daudela eta erabilin behar dira. Bai, hori da. Orduan, gu eta zehazko gara, gure bolatxoak ataratzen, egingo ditzu geixau, eta apurtxo bat, egin daukogunean, etorriko gara, saltziaken. Hementxe euskau gure otarrainska eta itxasapo aragibolak prest, baina biguntxo dauz. Ez dugu asko kozin hau, igual, ontsa zabaltzen bozue, barrutik gordin dauz, baina gero saltzan joango dienez, apurtxo bat egozten, nahi ditzugu oran atara bestela lehorre gixak atarako zien. Orduan, hementxe, gure tipulaia ondo erregozitza. Eta ontsa zebi gara, dana gaitzen. Bai. Lehengo, piperautza. Piperautza gozoa. Piperrautza bakizue, erabiltzen duzunean, kozino behar bezue pixkat bakarrik, ze bestela erreiten dela, hori berdina, paella baterako, edo zein saltzarako, pixkat, 3 buelta, eta horrengoa. Hori da, daukau, gainera zu baxuan jarraitea. Osondo. Ontxe, igual, igo ingo bapurtxo bat. Bai. Ontxe lehengo irina. Irina, osondo. Irina, koiaratxo txikitxo bat botakotzat, apurtxo bat gero, saltza loditzeko. Gero nik saltza berdiakin, saiatu bina zeiken, tradizionala iringabe, saiatu behar nahi. Tradizionala irin bari da? Tradizionala da, berez iringabe eta loditu behar du lebatza, makailagoa, erabiltzen duzun arraian gelatinak. Pilpilla bezala. Pilpilla bezala, harinagoa geratzen da, eta hor trukoa badaude, batzuk lebatza da, zapoan nik imar ditudanak irinetik pasal dituzu, eta frigitzean horrek emango dio pixka gorputza, pixka bat gehitu, nik egia esan beti jatetxetan dain izan duanean normalean, irinakin iten dugu gehienok, baina xuberoan bai egiten genuen lebatza saltza berdian, tradizionala.
modu tradizionalean, Bai, nik beti moitzen, da, gaina guk ekonomika zegoen, txapa zegoen, suberuan orduan, da, udan, lehatza hori egitenan, izerdi patzetan, hori izan kriminala. Bueno, lana. Nik egisa esan, nik beti etxean irinak initxat. Hemen, ardo txurixa, Bai? hor, igo dugu zua, Urrundu? bai? Eta, tomat. Lurruntzen dan bitartian, bai, tomatia botako zau. Eta salda hau, salda honegaz bakarrik, ez du behar, Bai. horrek gabe ere, nik uste daragi bolak honi, salda honi, botatzen badioko lako harto almidoi bat, gorputz pixkat ematen diogu, eta hori daukan usaiarekin, bueno, errezeta hau zoragarri hongo zala. Da? Bueno, saltza potente bat eta gozu egingo du, baina hemen salda hone botaten duen usaina da, ikusgarria. Dudarik ez dauetan, enzeikena da betxu. Honek, holan jan. Bakarrik jan dabe bai, goxuak egongo die. Tomatiakin da, onak, saldakin be bai, goxuak. Han, biendamen, uda honetan egon nintzenean, ataratzen zaren basaen plater bat, da zan, aragibola holana albondigia plater bat, ez albondigiak lehen zanzunak. Koskapilok ez, bai, albondik, bai. Eta horrek izan sopa baten fideoak, eta horregolak. Orduan, behitu, honekin, ondo geratuko zen horako arrain bertxio bat itxema dagoen. Beraz, hemen txe, botako itxugu, zuk zen babiozu gerorako? Nik, burduntzarlikada bat. Osa, hau, nik bota dutena. Batekin nik ustot ez du dela gehiago beharko. Kilo bat ekarri du, baina nik ustot askorik ez du dela. Behitu, sobra ingo da, taldeko izosgaioan sartuko da hori, Patri. Behitu. Olakoak gero ontzietan ero jarri, eta izosgaioan gorde, eta behar deuzuenean erabili alduzu. Gaina, neko konzentratu atera dugunez, inalduzue hartu, eta olako budina flanak egiteko ontzi bat horri sostu, eta ero lusatu pixkat urarekin, segi esan hau, netan konzentratu eratu zaigula. Eta bukatzeko Patri, notizion batekin atorri, txoin. Ze baliz unio oso kritiko nagola azken aldian gizateriarekin, naturan eta zerra egan egiten, bueno, Parisen horre ez da muitzen ari dira, eta hor badago Danlert, Pariskeko alkate, bigarren alkate hor, bueno, erabaki dute, urten beroa pasatu dute Parisen, beroa handia pasatu dute. Bueno, leku danatan pasau da, ez? Azkenean, bero uolde pila bat egon diela da... Baina, Paris bezalako hiri batek hartu du 140, asfaltoa daukaten 140 kendu inbar dute, eta 2026-rako nahi dituzte 170.000 zuhaitz landatu. Eta horrek, bueno, azkenean itzala emango du, oxigenoa emango du... Jendiak pasiatzeko hor gerizpian. Nik irakurri dutena da... Hori, notizia hona. Hori, irakurri dutena da, etxiek eta margotu bitxustela, kolore argixekin, eta bebai, zapaietan... Teiatu beltzak eta hori... Hori da, eta zapaietan jarri bitxustela bebai, zuaitzak, horrek emateko da, horrek jaitsiko dauela temperatura 3 da 6 gradun artean. Beraz, bada desberdintxasuna, lorategiak eta holan jartzeko asmoa dukate teiatuetan eta hori, eta horrekin espero dute 4-5 gradu jaiztia, nahi dute esan ez urteko media, 4 da egun batean, 40 egiten aurten 40 baditu, hemendik urte batzu barru, izatea 36, 37 gradu daudenakan, ez? Eta orduan, batzu mendira botatzen du uda aldean, iesi berotik eta hori, eta hiriburuetan bizi direnak ero Paris bisitatu nahi dutenak, nik, aurten Ixon eta Inigo lagunak izan dian, Uxuekin eta Parisen udan, 10 egun, eta esan zuten benetan beroa pasazutela, eta pixkat ez, geratu zitzen jolako hiri polita eta ze ondo da ondana, baina beroak usten zaitu, baina kanpinan hon ziren, da esatez, kanpinan da horrek bungaloak hartzen zuen kriston temperatura eta aire egokituarekin eta on beharra, eta pena horrekin etorri de handi, baina bestela esan dute pagi, ze joli. Oso ondo, ze platera aukeratuko nire arrain bolentzako? Sakona jarri aldozu, zapala jarri aldozu, niko zuriska die, beltzean ondo gatuko die. Aukeratuko. Hori erabil aldozu. Hau, erabelikot. Eta, saltzia esan dakoa. Lodixaua nahi badozue, iringeixauota edo salda gutxi hau. Kasu honetan, eskaku golan lodixa atarako, baina, badauka bere gorputza. Eta hemen txe, inzaikena bebai da, irabiatu, saltzia. Eta gero, berriz, albondagiken zerbitzatu, edo, holan, artisau aldera, ez? Hemen txe, jarriko itxugu. Zenbatia, razioko? Tamaina hortan, razioa? Lehenengoa badau, lau bai. Lau nahikoa da. Itzal ingo. Eta hemen txedauz,
gure itxasapo eta otarrainxka bolak. Ondo. Marinera saltzaken. Hartu. Nik pentsa dut, hain bigunak egongo direla ikusiko zu. Betxo. Betxo. Joa, hone dauz. Biguntxuak. Erdi hori hartuko dizut ordenik. Hale, basuritzako. Saltziakin busti. Hale. Mo. Ze? Desegin Goxua. egiten dira goa. Baina, desegin, holan. Beste bajan biot. Ze Bai. goxua. Zuk ontxe gainera zadozu? Itxasapoa. Itxasapo masaiak. Bai. Zoragarriak ere. Geratu gure Hau ez egin. da geratuko taperrean gero jateko, A ver, Julen ez etorri. Bigarren errezeta eta aurreratu dizuegun bezala, inbarrituguna da, sapo masaiak saltza berdean patatekin. Errezeta, bueno, esan dakoa, irina hemen utzi dut, bada espada, Bai. agian ingo dut era errazean eta holan aseguratzen gara, bestela hemen egongo naiz ordu erdiz mugitzen eta gaur errezeta askarra da, eta Bai, etxean itxeko bai, erosoa guai, etxean itxeko, hori da. Orduan, nola ingo ditu? Bueno, zaiatuko nahi zeiten modu tradizionala, venga, ba. Pikau da. Hasieran, olioa baratxuria eta masaiak gatzez onduta lapiko batean jarriko ditugu. Sua eman eta poliki mugitzen jungo gara. Olioa zikintzen hasten denean, ardo zuria botako diogu eta mugitzen jarraituko dugu. Salda pixka bat gehitu eta ja, lodituta dagoenean gure saltza, egin da denean, patatak zuritu, gehitu bertara, perresila bota eta zerbitzatu. Orduan, patatak egositek harritxut hemen patata batzuk. Masaiak esan dakoa da, masaia da, hemengo atala, baina kasu honetan, sapoaren, hemengoak. Eta hauek arrozarekin, arroz zuri bat, hola, nahi jamazue, baratxuriakin da perresiaekin, zoragarri geratzen dira. Olio zorrota hon bat. Ez dugu pilpil bat egingo, baina bai saltza berdea. Orduan behar dugu olioa desente, Eta azkenean egiten dena, hemen emulsioa lortzen du, eta izango da, olio hau, hemen gero likido bat, izango dela ardoa eta salda pixka bat, eta kokotxa botatzen duten gelatina. Horrek lortzen duena da, dena batzea. Hori da ideia. Zer gertatuan, eta pipermin punta bat, ja hemen utzi zula botengo diot. Eneukan osagaietan, baina... Aprobetxa, hau gaina saltza berdiak horrek bai eroten du. Nire etxean mentza saltza berdiak beti eroten dau piperminak. Hau gero jendin diot, Hola, barrura. Hau bai, hona egon bida, hori irinetik eta hogi birrindutik pasata holan, frigituta. Holako nuggets edo batzuk izango bazien moruan, holan frigituta, onak geratuko dio. Seguro. Bai. Hau, edozein modu también, da oso xamurra da. Eta hori bai, arrandegian eskatu inbar duzu, izoztuta bandejatan da batzutan saltzen dituzte toki batzuetan. Bestela hori eskatu eta esan zuena arrandiko gaizu joan altzara sapo, bestela jenteak normalean burua ez du erabiltzen ez dago. Ba, sapoan... Bueno, gero bestientzako saltzeko. Masaiak, hori da. Baina gordetzen botzue, asko zo beto, hor pila dauz. Hemen kilo bat du. Haine. Kilo bat. Nizanaz, olio botat. Saltza berdia bada, holako errazeta esanguratsu bat euskal gastronomiana, baina badauz beste saltza berde batzuk, mundutik ziar. Adibidez. Baina gurea modukoak ez. Gurea modukoak ez. Adibidez, Kanariaru artietan badauki hau mojo berdea, hau da, euren saltza berdia. Bai. Berde kolorekoa da, eta horrek patata txikixekin eta zerbitzatzeko erabiltzen den saltza bat martorrixakin eta espeziat desberdinekin. Ze geixau, Frantzian, saltza berdia holan ez da, baina gurinakin eta maonesia egintzen da holan estragoiakin, lako saltza bat, arrainekin eta eragisakin eta zerbitzatzeko. Saltza berdiak pila bat dauz, Italian pestoa. Bai, ezke batzu baina Italian bada hor bat, izena bera salsa berde eidala. Espainiako salsa berde, baina ez daukala. Ez daukala honekin, baina azkenean da, ez berdea direla, eta hor, Ego Ameriketan da badaude iten dut ez, holako aji eroango piper minekin iten da, Hori da, Mexikon eta ukitzen dabe holako saltza berde batzuk, fajitekin eta hola lagungarri bezala zerbitzatzeko, baina horrek izaten dira oso pikantiak, eta azkenean oinarrixa izaten da, olio bat, eta piper min pila bat. Guakamolia bezala, saltza berde bezala... saltza, berde koloria... Saltzi da?
Guakamolea krema bat esan izango gehiago. Saltza. Saltzia niretzako saltza harinago izan barrak. Zuetako saltza da likidoagoa? Bai, eta krema bat izango zen zerbait lodiagoa, Olan pixkat... Netako guakamolea saltza bada. Debate bat, bidalitxorien eabildu itb.eus da. Saltza bat da, saltzeatzeko zuk guakamolea horri gainetik salsa moduan ezin diozu. Ez zuen napatuko, ez zuen bilduko hori. Gainean, plop. Zu, jatetxe batera baldin basoiaz eta karta irakurtzen dutzu, ikusiko zu. Oi asko nagetzak, guakamole saltxakin. Bueno, baina hori da, ez duelako ondo jarri, hori ez dago ondo. Ez dakitelako, ideari ez dakatelako. Munduko jatetxe guztiak, txartu daude, zigor. Munduko guztiak ez. Guakamolea nun, etxebarrin ez dute saltzen guakamoleek. Munduko denak ez. Jarraitzu zure saltza bero de horrekin, tradizionala ateratzen gatzu. Ez, hemen kontua da, oin olioa ikusten da niko, baina hor, ja pixka sartzen bazara. Bai, hasi burbuiak eta ataraten. Zikintzen hasi da olioa, utziko dolan pixkat, eta jarraituko. Eta gero ingo duna, ardoarekin bustiko dugu, eta jarraituko, hemen ez dauka, saltzen dituzten, ez, pilpil lehiaketetetan, eta olakoetan badao gailu bat. Bai, mutxitxotzula holan automatikoki, ez? Zigorren robota daukau hementxe? Bai. Baina ez dauka beste zer eitxeko igoin, zuk kontut, eta debate honekin jarritu dugu, saltza ero krema dan, Netako saltza. Eta saltza erabiltzeko guk, saltza berdian oinarrixa, izaten da perrexilla, beti. Perrexilla, oliba olioa, zigorrek erakusten da bilena. Eta jende askok, itxen da bolan desberdintxasuna edo, konfunditze ditu perrexilla eta martorrixa. Itxuran, nahiko antzerako badie egisa da, badagoela desberdintxasuna da, jakingo zu desberdintzen, baina batzuk ez da jakiten. Orduan, martorrixak daukan usainakin, begi biztan igualez, baina holan, apurtxo bat, eskuakin igurtzen bozu, edo hurbiltzen bozu, zaporia da usaina, guztiz desberdina da, ze azkenean, hori, olio esentzial desberdina dituzte, orduan, bakoitza badauka bere zaporia. Landar desberdina dira, azkenean. Hori da. Ostoan nabaritzen da, azkenean, ostoa esan dezagun, perrexillana gehiago dauka, aritzan ostoaren itxura, holan, formak, holan, eskuak gehiago ikusiko zen, eta martorrian batuagoa, itxiagoa da, ez? Holako puntatxoak ateatzen zaizkio. Eragutzen zate zigorri badau internetolako bixo bat broma moduan dela. Eta, tipo bat, esaten. Hemen esango zuez, zein dan desberdintxasuna martorrixan eta perrexillan artean da. Hartzen zizun bi osto, da zaten zagoen. Perrexillan ostoa da, martorrixan ostoan ondokua. Da hor garatzen zinen, zu zalantzake. Eta ez du esaten zein dan eskerreko, ero zein dan eskumako. Kontua da bat daukala hemen, perrexilla da martorriaren ondoan dagoela, oso ondo, eta zein. Broma bideo bada, baina bai. Bera, bibarrezka dago, gati bai ikusten zaioan, parreutzean dagoela. Bai. Hemen gu jarraitzen dugu, zida ikusten duzu, zikintzen gelatina zida botatzen, orduan oin da momentua, ardoa, likidoa botatzea, ze hemen kondutan izan likidorik ez daukagu, oin egia da, zapoaren masaiak hasiko direla bere ura pixka botako dute, eta orduan, baina guk emulsio bat lotzeko ere ukiteko likidoa behar dugu, lehen olioa bakarrik geneukan oin. Eta hemen pixkanaka, oin jungo gara, eta ikuste duzu nola hasi da loditzen. Pilpil bat eiken doala, hemen jungo da hori bai. Behar dugu olako zu motelean behar dago izatea, olako ze pilpil hori, lehen esaten zan, garai batean pirpir esaten zala, eta hori zan, irekin itzen zuelako, pilpilean. Eta badakizue pilpil batek irekin, ez duela irekin behar alba da, ero oso irekin aldi txiki izan behar da, ez? Poliki. Orduan, jitxin izaigu. Itzalin dara, gota. Ontxe. Movimentua ez ondo, oso sensible gara, eta... Nik pentsatzen, zu motelien ez da itzen da nikuno, baina zuakin bai, ez? Baina zua behar da, bai. Zuko, pentsatu zazu, hau zala, Suberoako txapa, ekonomika ikatzakin zebila, tamainan izango zen, hau dena, gure sukalde hau, dena izango zen. Txapa bat, gero hemen erdian geneuzkan alde batean da bestean, horrelako horiek txapan egurra sartzeko disko horiek, ateatzen zienak, eta servizioan da horre egote ginen, hartute ikatza botatzen eta hiltzen ginen. Hori, udan, kanpoan 30 gradu, 32 gradu, Euskal Herrian 32, beroa da. Txapa hori topera, eta gu horrela. Nik uste dut hor, tantaka ekolan sudurretik erortzen ziren, da txapara erori baino lehen lurrundu iten ziren.
Pentsatzen igual platera. Ez, platera. Hori izan zuberako sekretua. Ez, olakorik ez. Bueno, oin dago momentua, ikusten zu pixkat uskurtu indie, segatik, azala, lehen hitz egiten ongaren azala ez diegulako, bildu indie, oin inbar ditugu, hauei, buelta emango diegu, hau da, azala bilduta geratzen dana, nahi izan eskero hauei ere azala kendu azaia. Eta hemen jarrituko dut beste 4 minutuz poliki. Ingo duena da gero, patatak zuritu, xerratan hemen bota, eta bueno, hori oin ikusiko zuen nola bukatzen duen. Bueno, horrela geratzen da. Gehiago ematen honi. Itxura hona dauka. Bai, hemen, saltza ez da, saltza berde lodi ba, harina, zuri azkenean hainduzuna moduko lehen, baina hemen dago. Eta indio dana hori da, eukin dut ardoa pixkat lurruntzen, gero salda pixkat bota diot, patata bota dizkiot, eta ero bota diot presilla, dezente. Beldur gabe. Horrek emongotza koloria, eta horregatxe ditzen saltza berdia, bai, azkenean berde kolorea daukalako, perrexil pila bat dauka. Pila bat, eta perrexilak saporia ematen, jentia, uste du bakarrik, saporia, ero koloria ematen diola, ez. Saporia ikusgarri ematen dio, eta hemen dauzkazue, gure sapo mazaiak saltza berrian patatekin. Oso ondo, goxuan. Bai, zein zego gustatzen. Eta gero hemen arrautza bat, galdarrestatu eskalfatu nahi baduzu, zainzuri batzuk hor demoraldixa da eltzen danean. Zainzuriak aparte jango nitu zen. Nik gustatzen gara saltza berdi holan legatzakin da zainzuri xekin bai. Goxua. Uiene. Goxua eta betxu hau. Gainera, aragia unik ez nagoen ezagutzen holan bakarrik. Merketsua? Bueno, azkenian, sapua ez dago merke, haube antzera, kiloa, 10 piku altu atera zen da, 20 inguru ero. Baina, bueno, zuek dena merezi duzue, bihar jai eguna ere merezi duzue, gu bezala, baina ostiralean, hemen izango gara. Hemen gauz. Agur.